buenos días. Good morning. Egunon. Good morning. Egunon, soy el oficial. Es el moderador, Jesús. Él va a intentar... Voy a intentar con la venia de Santiago. Egunon, ikusi berri dugu el gran Vázquez filma, sail ofizialekoa, eta orain egingo dugu prentsaurrekoa. Decía que buenos días, que hemos visto la película ese... Egunon ikusi dugu el gran Vázquez filma, eta Oskar Ibar dugu zuzendaria, aktore segurare Sangulo, Los Ayurens, eta produktorretzatik Ana Borrero eta Minan Portent ditugu. Eta oso pozitik erantzungo dituzte zuen erantzunak, zuen galdera lehenbizikoa mesedez. Santiago Segurarentzat eta zuzendariarentzat bana galdera. Santiago? Zinema Espainiarrareko Silvestre Stallone izango zera, lehenbizti Torrenterekin eta horren Gran Vázquenekin, honek ere izan zezaken jarraipena. Oso ongi iruditzen zait, galdera dimentsu batez hastea ez da bai da, bai, izan ere, Silvestre eta nire arteko paralelismo oso argia da, ongi dago konturatu izana. Eta zuzendariari. Oso zuzendari ona, oso izaki ona. Iruditu zait, Vázquezengan saiatu zarela ikusten Espainiar kulturaren makis hori, frankismo garaikoa, eta bere bizikoa iruditzen zait, Argitaletxeko zuzendariaren personaiaren karakterizazioaz, hori da Espainiar intelektuala garai txarretan. Bai, alaxe da. Vázquez tipo bakar errepikazina zen, eta zure gaztedian ezautzen duzun persona, eta bizitza aldatzen duzu, oso adibide txarra izan nun, nire gaztaroan. Ez izun ordaintzen, plantearazten zizun, ia merezi zuen karrera bat egitea, fakturak ordaintzea, eta beraz, Vázquezek nire bizitza suntsitu zidan nolabait. Eta esan genezake, halako moduan non aldatu egin nintzen. Baina diozun bezala beste personai batzuk ere badaude. Personaia interesgarrienaz, Espainiar komikien personai berezienaz, diardu filma, baina Brugera TVO haiekin zenbait Espainiar belaunaldi ez izan gara. Eta TVO haietan esaten zitzaigun esate baterako, ez zela autoritatea bargarri utzi behar, familia bitarteko kaotiko bat zela, eta lardaskeria zela Espainian zegoen lan mota, eta ni oso pozik negoen horrekin, eta atzean zeuden marrazkilariak, Ibañez edo Vázquez, gero zeuden Peñarroia, Conte Zifre, talentu asko zegoen, eta Brugera talentuaren templo magikoa zen ura, eta filma izan da bidaia bat argitaletxe hartara. Kaixo, Oskar, zorionak filma batik. Antzazle oso onak izan dituzu ondoan, ez bakarrik Santiago, denak oso ongi daude, oso parregarria da, eta galdeturen izan, zergatik interesau? Vázquezen bizitza filmatzearen zergatik mirespenagatik, edo nola sortu zen ideia? Ideia sortu zen, Santiago eta Bilok, bi gizakio gara TVOen munduan ezigarrenak, 80ko Bartzelona batean, 30.000 ale argitaratzen zituzten 10 argitaletxe ziren. Mundu guztiak hitz egiten zuen Vázquezez, TVOen munduko leyenda handia zen, edo norbait saiatzen zen, zazpi sablazo mitiko horietako berri, edo haren azkenekoa kontatzen zen. Orduan, nik idatzi egiten ditu hori guztiak, inork ez bazuen egiten film hori, nik egin beharko nula. Beti diot, Vázquez alako leyenda homeriko edo arturikoa dela, belaunaldi pasatu duna, eta nik transkribatu besterik ez dut egin. Hemen Santiagorentzat. Vázquezen personaian zenbat dago Antonio gandik.
Eta zuk zenbat ikasi duzu Vázquezen bizitzatik? Vázquezen pertsonaian, funtsean dago arpegia, beste bat ez nuelako, saiatu gara apur bat konpontzen, pertsonaia moduan oso kontrakoa gara, aurra akrata da, arau guztiak errespetatzen zituna, eta ni berriz erabea naiz eta grisa, eta nire gustatzen zait bide zuzenetik jotzea beti, eta nire erkideak ez molestatzea. Eta gero, markatu nau Vázquezek, benetan, zeren eta benetan aia ez egiatan, joan ginen Robert De Niro baten moduan, Vázquezen seme alaba batzuk, garen lehen emaztea, arekin lan egin zuen jendea, ezagutu zuen jendea, eta hor benetan kikiltzen hasi nintzen. Ostras, tipo hau existitu egin zen, ezin dute ozen gauza egin. Beraz, saiatu nintzen bizitza ematen gehiegi itxura gabe, edo parregarri utzi gabe. Vázquezen oroinbena iraungo zuen ezer ez egiten, eta kontuatu nintzen Vázquez, niretzat gailena zena, txikitandik, haren historietak nire, eta Osaba Vázquezen ipuinak autobiografikoa zirenean konturatu nintzenean izugarriak iruditu zizkidan, dana batean jarri nituen, baina faktura pasatzen dio ere inguruan dagoen jendeari, beraz halako badaude argi ilunak daude, eta itzalak bizitzan Peter Sellersen film bat ikusi nuen, Peter Sellers oso gaizki jartzen zutena, eta nik ez daukat hori egiteko propiarik, Vázquezek ere bazeukan une ilunak, behar bada, etxetik bialtzen zuten, dirurik ez zeukalako, eta rola ez. Baina aldi berean, eta horrek aldarrazi nindun, pixka bat, ze izaera hori niri izugarri gustatzen zaidana, bibala virgen bat izatea, horrek ondorioak izan ditzakeela, baina aldi berean, inork ez zuen Vázquezez hitz egiten, esaten zuten kristoren kabruikeria egin ziotela, dirutik, etxetik bidali behar izan zutela, eta ez dakiz zer. Eta ikusten zen, Vázquezek beti, baina eta parrez esaten zizuten ez, eta hori politero hitz zait. Norbait puteatzen, ari bazara ere artez egitea, ez da? Eta hori interesatzen zen niri Vázquezen figuran. Beraz, 20 euro baldin badituzu, niri usteko, poza handiz hartuko ditut. Baina ez. Baina aparta zen, izaki aparta zen, eta garrantzitsua da bizitzan bestelakoa izaten saiatzea. Zure lanbidean bat zenbaki izaten saiatzea, eta Vázquez lehenbizikoa da historieta espainiarrean eta TVOen Velázqueza. Kaixo. Elkarrizketak horrela dihoazelako, galdetu behar dizut. Film honetan interpretatzen duzu Vázquez, artista bohemio xamarra, jendearen simpatia hartzen duena oso azalagatik. Galtatu benizun, ia kostatu zaizun paper hortan sartzea, asko kostatu zaiz, badakizuen nik horrekin ez daukadala zer ikusirik, oso persona zorrotza naizela, eskola pioetan ezia, eta ez naiz, ez gauza apartarik egin. Eta Vázquezen inguruan, ze anekdotarekin gehatuko zinateke, zein uste duzu pasako dela historiara? Bueno, asko daude, pasadizo. Filmean daude, gehien unkitu gintuztenak, baina ni oraindik bueltaka inez da nola saldu zuen 3 aldiz bere aitaren eriotza 3 aldiz kobratzeko. Ez dakit, pentsatzen hasi naiz, behar bada hori egiten. Eta azken galdera, Santiagorentzat eta Alexentzat. Alex, kaixo? Galdera zuretzat da. Film honetan. Bueno, Alex de la Iglesiari ere sari bat emango diote eta mezuren bat egin behar diozue. Edo zuen dik ezer esan behar diot Alex de la Iglesiari. Ez, nik nahiago dut aurrez aurre ikusi. Esan behar diotana, esango diot, aurrez aurre ere. Asolaz bazaizu? Eta zu, Santiago? Gure Zinema Akademiaren lehendakaria dela, eta errespetatzen dut, eta maite dut, eta zesango nizukenik, Zuk uste duzu, Alexek ikusten dula zelo que hicisteis? Persona lanpetua da. Ez txalo egin. Ez, esan nahi dut, Alex Angulok esan duen bezala, mezuren bat eman behar bat diozu, ez dut uste, hau bitarteko onena denik, beraren bateko, beraz bezu bat nahi bat duzu.
Alex de la Iglesiak ikusten du alduena, bidaien artean, Toronton lida baina astun nera doa, etxean baldin badago lanpetuta, edo langabezian bai ikusten du, baina gainontzekoan, ez beti lanean nahi data. Zu ikusten duzu, nik bai, ni beti aizialdean nago. Alex ez, langile jaioa da. Galdetu neri. Galdetuko dizut. Ni ere zapeatu egiten dut, ez uste, eta asko gustatzen zai. Zure lana erreportari moduan. Ez benetan badakit, palaprendes itzuli dela, ze irratean konturatu dago ibiltzea txarra dela, ez, kultura herrikoia interesatzen zait. Nik badaki jendea zer nahi duen, badakizu, bai, sexua eta dirua. Bueno, eskerrik asko, Aio. Kaixo, egunon. Galdera bat Santiago Segurarentzat, ez baitu elkarrizketarik berarekin, galdetu eko digo. Zera oin ere, negarretan. Zatoz nire gelara gabean. Ordu batean emango dizut elkarrizketa. Prentsako jendea oso gorra da, ez dakit, nun zaude? Kontxita Casanova, si? Nire elkarrizketa zaile kutxunetako bat. Zilar Maskorrak, aktoren nahi azken urteotan, badirudi Espainiar antzesleen gana joaten zela. Ez, joera hori bukatu da, Kontxita. Bakarrik, zilarrezko Kontxitak emango dituzte, eta uste dut koreanar batentzat direla, ja esan diate, badakizu, hau dan antolatuta dago, lehenbiziko afarian erabakitzen dute, hau. Ez ezakit. Nahi nuke, maskor bat hartzea batez ere, eman diezadatela, eman. Oskarrentzako eta Santiagorentzako galdera, komertzialtasuna, ona alda zinematografikoki zeren, eta zinemaldi batean badirudi komertzialtasuna, edo film bat komertziala izan alizatea, susmopean dagoela, zer izan diozue? Bueno, nire hitz zait oso, galdera oso, hemen egotea saria da, berez. Filma oso parregarria da, baina oso serio egindako filma da. Badu, argazkia, soinu banda, komedia ona da. Ez dugu bilatzen txiste erraza, eta behar bada horregat guretzat hemen egotea, festival, zinemaldi serio batean, komedia batekin egotea, badakigu mirari badela. Beraz, oso estimatu behar dugu, ekoizpenean egin den lana, eta filmean parte hartu duten talento guztiei. Nire mito handiak egon dira beti Donostian, Dino Risi, Mario Monecelli, Vittorio Gassman, Mastroianni, paralelismoak ditu, Santiago Stallone, Mastroianni, eta ni. Eta hori da nire erantzuna. Eta nire erantzuna da, komertziala, ni berotu egiten nau. Ez da inongo iraina. Zinema komertziala? Bueno, jenteak ikusten duen filma, ez? Niretzat kalitateko film bat egitea eta gainera komertziala baldin bada, baina loteria tokatzea bezala litzateke. Espero dezagun beraz komertziala izatea, baina inongo losatu gabe, inork ez badu filma ikusten, negatuko nez apur bat kaltetuta bezala, ez da, animikoki, zeren eta lana eginda dago, baina filma jende askori gustatu lizaioke, lekioke, baina zaila da, sartu enbierta ikustera, baina ia hemendik bultzatzen dugun, ez dakit nork hautetu duen filma, baina hemendik nire maitasuna eta eskerrona bidali nahi diet. Kaixo, egunon. Egia esan, hemengo giroarekin jarraituta, Santanderreko lagunak esan duena, ni ere berotu egiten ez gehiago zordunarekin, estalonarekin, baina gero, galdera bat eginen izuen. Kritika batzuk irakurri nituen filmaren inguruan, esaten zen, Brugera argitaletxean oso markaje gogorra zegoela, ala alda. Gaur egun existitu liteke ez zensuragatik, baina
merkatuagatik Vázquez bezalako pertsonaia bat? Eskerrik asko. Vázquez errepikaezina da. Diozun bezala, Bruguera argitaletxean, sartzen zen argi izpia zen, langile guztientzat, errebeldia zelako. Halako produkzio sistema oso zorroz batean, hori ez da berriro errepikatu. Bruguera, 60ko baby boomean, 7 argitalpen ateatzen zituen astean, eta guztira 1 milioi bat, ale. Beraz, destajoan zebilen jendea. Eta argitaletxe zuzendaria, González jauna, eskatzen zizun ez bakarrik ona izatea, baizik eta ekoiztea. Ibainez bat oso ongi sartzen zen makina hartan, ze astean 20 horri egin zizakeen, Vázquezek personaia oso ona sortzen zuen, gero alde egiten zuen eskabatekin, desagertzen zen, eta denak gehatzen ziren zai. Orduan, bilatu behar zituzen beltz batzuk, eta bea matxinatu egiten zen horren aurka. Eta egile eskubide hitzak 20 urte emango zituen aitu gabe Espainian, baina berak ahoan zeukan. Matxinatu egiten zen kontratu horien kontra. Bertan, gainera, esan behar zenuen, personaia zela zuena, Bruguera jaunarena baizik, eta horrekin gatazka handiak izan dira, oinordekoak oraindik borrokan ari dira eskubide horien alde. Eta Vázquez egunero matxinatzen zen horren aurka. Haren lehen espetxe kontena izan zen, ez bakarrik ez horrentzeatik, baizik eta fakturak editoreari bidaltzen zizkiolako, ze bere bizitza eta bere talentua ematen nahi zizaiolako, eta hori 75 urtean Espainian, sinestezina zen. Aipatu duzue, harremanetan izan zaretela, Vázquezen seme-alabekin, oinordekoekin, haren emaztearen emakumei ere parregarria irutzen zitzaien dena, eta haren oinordekoak ez dute eragozpenik izan, film batean haren bizitza zabaldu delako. Nik uste dut hori galdera hona dela Merce Llorensentzat, filmeko emakumeak asko daukasatuko. Egunon, eskerrik asko, Oskar. Ez dakit zehazki zasetitzen duten emakumeek, familia nik dakidala oso pozik dago, nik ezagutzen dudan familia oso pozik dago filmarekin. Egia da bai, emakume batentzat oso zaila dela, gisa horretako harreman bati eustea. Eta uste dut, Vázquez bezalako gizon batengan liluagarria dena dela karisma. Eta batez ere, garai hartan, nolako aukera eskaintzen dion Manolo Rosari, ze bizitza eskaintzen dion, hotel batean bizitzea, apartamentu bat izatea, hozkailuarekin, eta izan zinezakeen premia guztiekin, eta abenturaz aparte, beraz oso erakargarria zen. Nik uste Vázquez asko daudela bizitzan, eta zaila da haiek ukatzea, zeren maitemindu egiten zara, emakumezan aldetik, eta Rosa maitemindu egiten da, berataz eta egiatan. Eta egia da, emakumeak maitemindu egiten ziren arekin, baina gero ja familia zutenean, hori ja eutsi ezina zen, horrelako harreman bat, maitasun asko izan arren. Eta, Santiago, bai, zuzena iruditu zaite erantzuna, galdera interesgarria zen, nik gizona zen aldetik, nik ere dilema horiek ikusi ditut. Zergatik emakumea maitemintzen da nerekin, ni golfo bat izan da, zergatik baten ematen diedalako, nire izaki guztia, nire arte, nire talento guztia, eta oso gustura jartzen dira, eta ardun zer da hobeto. Bizitza osoa McDonald'sen jaten, edo egun batean bullin, ez dakigu. Ez arazo diruzu, nik senide arteko batzuekin hitz egin da, bai batzuk asarre zeuden, baina halako maitasun eta halako mirespena zegoen, pentsatzen dut kabroi bat zen, baina kabroi oso erakargarri bat. Eta uste dut bizitzan halako gentilajea dagoela ikusita, gutxienez, graziaz egin dezatela artez. Dokumentazio elkarrizketa batean, aurrerarekin hitz egitera joan ginean, haren lehen emaztea, eta esaten zidan, irudikatu
Espainia hura, denak grisez jantzita, eta orduan, Bazkazekin ezagutzen zenun, eta 3 hilabete luxuzko hoteletan ordaindu gabe eromena zen, orduan, akzio eroi bat zen, baina bizitzarreleko arazoak iristen zirenean, zailagoa zen. Eta emakume hark esan zigun, maite mindu egin zela, ez zela berriro inorekin egon, baina ez zula sekula gehiago ikusi nahi putakume hura. Duela 40 urte esan nion, eta baina oraindik ere maite minduta jarraitzen zuen, abenturazko eta anarkiazko urte batzuk eman zizkiolako, eta horiek ez dit berriro ikusi. Eta uste dut hori dela filmean ikusten dena. Rosak bizi duena, gizon horrek eskaintzen diona, eta gero zen zaila den horri ustea. Zuk ez duzu lertzen, ni naizelako interpretea, baina pertsonaia errealak, emakumei hori eragiten zien. Komentariorik ez. Oskar, galdera badaukat, barkatu. Ez zaude akreditatuta, bai. Ate alduzu musuaren estena, musukatzen zunen, bai. Nazkagarria zen. Ez zitzaidan gustatzen. Dana kontatuta zegoen, orduan, luze xamar egiten zen. Eta berotu ere egiten zen, zuek musukatzen ikusita, baina ez, motiboak esplikatzen zailak dira, baina barne egituragatik zen. Marcel Llorensek paper luzeagoa zeukan, danak endu diate, dana ez, baina Blu-ray ateako dan bersioan interpretazio osoa ikusten da, eta miretsi ahal izango duzu, horregatik ulertuko duzu zergatik endu dugun, baina nik badakit Oskar sufritzen egon zela, askotan gertatzen zaizu, dena kontatu nahi duzu, eta azkenean 140 minutuko film batekin bukatzen duzu, eta lo que el viento se llevó ja ez dago boladan, eta orduan ondo biribiltzeko, eta makineria funtziona dezan, orduan batzutan zuzendariak alako sakrifizio basatiak egin behar ditu, baina sufritu egin zuen. Ez nik ikertu nahi nuen, alako konponketaren bat egin zenuten, edo, ez. Kaixo, galdetu nahi zuen filmaren tonuaz, komedia bat da, baina mikatzagoari izan zitekeen, askoz gehiago, ez eskerrik asko. Ez, mikatzago aldi bat, zan esango niokeen beste persona bat, aukeratzea, niri komedia gustatzen zaizkit, bizitza oso tristea delakoan nago, hala ere nire komedia mingotsena izan da, ze bizitzan inspiratutako komedia da, eta bizitza izugarria da, deno dakigu nola bukatuko da. Oso bukaera desatxe ginea du, dena hiltzen zara, denok hiltzen zara, ez barregin, deno zuazte zulora. Beraz uste dut, nik uste, Oskarrek komedia oso horrekatu bat egin duela, eta mingotxagoa izan balitz, nahiko mingotxa da, nik uste, nik ez nuke parte hartuko proiektuan, sufritzeko. Ez, historia da, humorearen langile batena, Bazkez, ezan oso, begira distira zeukan, begira distiratsua, hitz egiten zuen, bakoitzean perla da botatzen zuen, oso adimentsua zen, oso azkarra, eta hori islatu nahi izan dut filmean. Oso behartu berri izan du Santiago hori bilatzeko, hori aurkitzeko, beraz tonua badago begirada komiko bat, humoraren langile bazelako, baina naiz eta itxura serioa izan, izugarri parregarria zen, arekin egotea, parrez lertzen zinen, ez bakarrik esaten zunagatik, bezik eta egiten zunagatik. Sakondu nahi izan dugu personaian, ez genuen filma izatea nahi alako txiste segida bat. Beraz, filmak aratago jo nahi zuen eta hitz egiten du haren argi itzalez denok ditugu. Bazkezen personaia erabili nahi dut, ispilu baten moduan denok bertara begiratzeko. Hor dugu Bazkez bat eta hemen edo Pelaez bat. Eta espero dut filmarekin begira dezagun ispilu hortara, eta pentsatu merezi aldu egunero goiz jaiki eta bar, eta baietz erabekitzen baduzu, nik uste dut esan dezake dela, ze prezio ordaindu beharko duzun, ze badakizu oso gorrena izango da, eta Bazkez horren adibide gailena da. Ziur nago,
filmeko fotograma bakoitzean galdera hori egiten nire buruari. Badago filmean gauza zoragarri bat, protagonista Vázquez ez zela milioidun bat, gehidoia gustatu zaila esan eta juten dena, baizik eta ez, Santiago eta Bilok pasioa sentitzen dugu personaiarekiko, eta gurtzen dugu, beraz errespeto handiz eginda dago, eta pentsatuz, Vázquezek 40 urtez, alegin handia egin zuela lehenda bat eraikitzeko, eta nire zela nor lehenda hori desmontatzeko, Vázquez nirekin egon da, zuzendari izan esan genezak, ez hori bakarrik, haren semeak lagundu dit, eta etengabe zegoen, eta esaten, aitak horrela hartzen zu poligrafoak, aitak ez zuen sekula hori esango, eta oso gustagarria zen, ni begiratzen nion Manolitori, eta ark esaten zidean oso ongi aita. Beraz, hala ere, mingostasuna falta izan bazaizu, lasai, zinemaldian asko egongo da, deprimitu nahi baldin baduzu, ez duzu arazorik izango. Azken galdera bat. Ibañezek zergatik ez du sinatzen kazetan? Eskaini diozu? Nik ez dut dokumentalik egiten, nik aktorekin lan egiten dut. Eta alegia, persona batzuk, personaiak interpretatzen dituztenak, eta Ibañezen ganako ere maitasuna sentitzen dut, oso persona talentusua, eta ez nuen Ibañezen karikatura batean geratu, baizik eta halako funts emozional bat izatea nahi nuen. Beraz, azkeneko eszena horretan, gutxi esan da, gauza askotaz hitz egiten dute, nor izan den garaile bietatik eta zergatik. Eta nik uste, Ibañezek balio izan dit historian, feeling hori, sentimendu hori kontatzeko, eta aktore bat nahi nuen, eta sortea izan dut film honetan, eta Maria Saperse izateaz aparte, hirugarren sekundarioak izan ditut Espainiakoak, Alex Angulo, Enrique Villen, eta Manuel Solo ere, Ibañezen egiten duna, eta unkizera iristen dena. Ni behintzat unkitu egin nau, harekin lan egiteak. Santiago Segurentzat, duela gutxi aipatu duzu, Vázquez kabroi maitagarria moduan, Argentinan badago beste bat, Torrentek, fanatiko asko pizten ditu, galdetu nahi nizun, eta Vázquez interpretatzean burutik pasatu altzitzaizun Torrenteren personaia, eta zer esan dezakezu Torrenten Laurekin, Lauren inguruan. Torrentek alde handia du Vázquezekiko, alegia ez duela inongo talenturik, inolako talenturik. Bizi da, engainatzetik, eta baina modu miserable, kutre eta patetiko batean. Horregatik saiatu nintzen, bere izten alik eta gehien Torrenteren gandik, batez ere, eskerrak Oskar Aibarren laguntzari, oso zuzendari zorrotz eta asko eskatzen duena baita, eta hori da autore bati gehien gustatzen zaiona. Beraz, ez dago, arazoa, antzekotasunak izatea, interpretea, nik nahi nuke askotan, beste gorputz bat aukeratzea, film bat egitea, baina gorputzera daukaguna daukagu. Bestela rapiden filmak egingo nituzke. Eta interprete moduan, Ibañezen antzekoa da. Egunon? Zoriona filmagatik, Santiago galdetzen nahi nizun Torrenteren inguruan. Zer moduz portatzen da Belen Esteban filmaketan, eta Kiko Rivera nola portatzen nahi dira? Vázquezen personaiak moduan, perfektuak izango riateken, familia zabietako aurra eta Gilda, eta Hermena Gilda. Hermanas Gildetakoa. Eta komiki bat egin liteke? Eta zutaz ere laguntxo. Bizitza komiki bat da, hain zuzen ere. Badaude mingotxak hau bezalakoa, zoriontsuak, gero afal orduan pasatuko duguna bezalakoak. Alduzu inongo talentu interpretatiborik? Desente. Zuk talenturik aldauzkazu aurkezle moduan? Haiek ere Patojak deitu dizu, nun zegoen bere semea, eta zuk deitu diozu, galdetu dik. Deitu esateko, ia itzengo dugun Gran Vázquezet, edo ia potrotailu jarriko nauen norbaitek galdera txepeloiekin. Ez,
Nik nahi dut, ondo iruditzen zaite publikoak honen berri izatea. Bai, badakit, agindu dizutela, baina larrutan aiz abelat, eta norbaite galdetzea, eta bian nubaz galdu behar dugu, eta baizu, pixka bat antiklimaksa da, ez? Ez, filma izango da, baina orain ikusten ari garen filma da Gran Vázquez, eta irailaren 24an estrenatzen da, pantalla guztietan, ez guztietan, baina 200 goratan, eta interesatuko litzaidake jendeak, une honetan, honen berri izatea, hala ere, mila esker zure interesagatik, eta esan zure nagusiari, ez inoizkoa izan dela, ez nuelako kolaboratu nahi. Fernando Berderorentzat, arestian, azken hontan, ez zaitut ikusten, ekoizle Espainiarra zara munduan lan gehien duena, eta gainera, zinemaldin sinesten duzu, ze azken honetan guztietan ikusten zaitut, baina ikusten zaitut Santiago Segurari gustatzen zaizkien filmekin. Zinema iberoamerikar, dramatikoak, eta orain, komedian sartzea Santiago Segurarekin apostu berri bat da, edo ez. Niri gustatzen zait, nik uste dut, Santiago bezala, ikusleen gane egin behar direla filmak. Zinemaldiak iruditzen zezkit, plataformak, filmak gero jaurtitzeko, eta jendearen gana heltzeko marketinez, baina nik bilatzen dudana da filmak egitea. Joan dan urtean, El Secreto de tus ojos aurkeztu genuen, eta oso karrera hona egin zuen. Film ura hau bezala, honek bezala bilatzen du kalitatea izatea, gauzez hitz egitea eta aldi berean aukera komertzialak izatea. Venezian aurkeztu dugu Alas de la Iglesiakin egindakoa, Balada de una triste trompeta, eta horre antzeko gertatzen da, saiatzen gara filmak arrakasta herrikoia izatea. Izan dezan, iruditzen zait defendatzea eta borrokatzea film baten alde zinemaren joeren barruan, eta gustatzen zait aposto egitea, zuzendari berriekin, edo film txikiagoak, edo autore filmak egitea. Ken Loachen filmak ekoizten ditugu, harreman personalagatik, eta miresten dugulako, eta baita ere, film horrek arrakasta errekoi hori lortzen duenean, eta herrialde askotan, hori ere da helmuga, ez geratzea bakarrik Espainiarako filmak egiteko, baizik eta bidaia dezaten filmak, eta estreina daitezen herrialde askotan, hori da ekoizleen naizen aldetik, izan dezakezun pozik handiena. Gu saiatzen gara bidunora bidetan lan egiten, gustagarria den filma egiten, ona dena eta herrikoia dena. Eta zinemaldiak plataforma bat dira, eta ni ez nago autore zinemaren aurka, edo zinema minoritariaren aurka, niri gustatzen zait, arteka horietan sartzea, baina uste du jente gehiegi dagoela gauza bera egiten. Orduan, gero eta gehiago bilatzen dugu beste hildo hori filmak egitea, El Secreto de los Ojos asko egingo banitu, edo El Gran Vázquez, halako duintasun narratibo bat izan dezatela, eta aldi berean aurkitu ahal izan dezatela ikusleak. Ze gero film bat egin eta gero 5.000 persona bakarrik egin dezatela, iaz Donostian Leian izan ziren film askorekin gertatu zen bezala, ez da nik jarraitu nahi dudan lan hildoan, nik nahi dut nire filmak jende askok ikustea, herrialde askotan estreinatzea, edapen handia izatea, eta aldi berean balore artistikoak izan dezatela. Alusioengatik nik ez dut esan, zinema iberoamerikarra gustatzen zaidanik, gustatzen zait zinema ona, eta film dramatiko on komiko bat bezain beste gustatzen zait, unkitzen banau. Ez gustatzen egitea, ni depresiboan ezelako. 3 hilabete ematea, dramoi bat egiten, ez gustatzen. Beraz ez nahastu nire hotzak mesedez, nire hitzak mesedez. Bueno, galdera hau Miriam entzat izango da. Badakitzu, Gerardo bezala, esperientzia duzula, koproduzio nazioartekoetan, eta hain personaia Espainiarra izan da, ze estrategia duzue nazioartean edatzeko, banatzeko? Bueno, harrigarriro, nik pentsatzen nuen, zailtasunak izan zitzake lan nazioartean bideatzeko orduan, ze personaia oso ortokikoa da,
testu ingurua politiko, sozial, historiko oso tokikoa da, eta horrek zailtasunak sortuko lituzkeela. Orain arte dakigunez ez da ala izaten ari, nahiko ongi hartzen ari dira nazioartean, ze azken batean tratatzen duzu, jorratzen duzu gai universal bat. Eta pertsonai horrekin identifika daitezke munduko edozein herrialdetan, beraz, ikusiko dugu, denborak esango du, baina nik uste nolabiteko proiekzioa baduela. Eskerrik asko. Beste galderaren bat? Galdera gehiagorik ez, denok pozik. Eskerrik asko.